ditu bat, beste bat, hori pide behar da, nire nahi zola, oso, raketz. Pini hola, bitxo, zun behar niri, beti hartez, beti zuzen, gutzen, ikusten ez da hola minik, guetan, inolan zabere zego zuen minik. Hola, gero, pini eskueko lan, egin behar duzune bakarrik, momentu honetan diko zuen musike, ez? Hartu eta bota bagizue zuduratik beti, haizea, eta ipini harreta bakarrik musika horretan. Beste pentsamentu hori ez dago. Bakarrik musika. Pini, musika. Minik bano eskuetan edore, batatu postu behar da ito. Ez da egin behar, Pini harreta musika bakarrik. Beste gaustarik ez dago munduan momentu honetan. Hartu eta bota, tranquil eta sakon. Oinak bebaiz, baldu barik, mine egin barik, oinei. Gure pine gure guzue bebai, arreta, minetan, baldin badauz, eroa. Hau da, dana, esperimentatzeko, dana, esperimentatu. Nik esaten dizue dana, hau, baina, baina zuek, tranquil, nahaztu dana. Bat, bestea gaz, dana, teknika dira dana, onak dira dana. Eta zuek esperimentatu etxean.